Kaixo, zer moduz? Oso ondo. Beitu, pelikular. Ederto. Euskal Astea da. Ostiral ala larunbatekoa da. Ez dakit, begiratu. Danborra teatro. Beitu. Beti. Polita, sukaldaria. Zuzendaria baina jakua da. Oso ona. Orain dantzariak datoz. Baitu. Iñaki, Alonso, eta Txitxo ere bai. Jarkoekin. Oso ondo dantzatzen dute. Oso zaila da dantza eta arriskuzua. Txalo asko jaso dituzte. Aldatu, zure zainoa astean dago eta. Bai. Txetxu badator, bere zaiora, egin txaloak jaiatziko da, txetxu badator telebiztara. Guapeton! Bai! Gabon, irakastruli! Gabon, Txetxu, gaur oso politzaude eta oso dotore ere, bai. Eskerrik asko, Eso, irakastruli! Gaurko jantziak, Sinoboganierenak dira, errak ez da. Galtzerdiak, Silvanarenak, noski. Zabela argal eta ipurdia altxatuta dago. Mikel Egilea orraztu eta Zilkairekin garbitu du, aurpegian margoak, abonenak dira, zapatoak, lonteneroz ditzaketzu, Txetxu sukaldean, ikusi bitartean, maira noa, aurrera mesedez! Ongi etorri Txetxure sukaldera. Arratsaldeon, Santi. Arratsaldeon, gracias. Zer prestatuko dugu gaur? Ikufrola ez negozioarekin. Produktu hauek Alberto eta Betirena dira. Ez negoziorik onena. Zer erabiliko duzu egiteko? Bai. 3 arrautz, goiarakada 2 esne, katilukada 2 irin, katilukada bat azukre, ikurriñarako kolorantea, berdea, zuria eta gorria, eta esne goxoa nahi duzu, asko. Nola prestatuko duzu? Lehenengo hartu katilu bat, ipini manteka eta azukrea. Zenbat azukre? Katilukada bat azukrea. Ondo, segi aurrera. Bai, gero apurtu 3 arrautz, goiarakada 2 esne eta naztu ondo. Azkenean, hartu dena eta ipini labean. 20 minututan egongo da. Eta ona. Hemen ikufrola. Ze apartak nire sukaldariak! Kaixo, Txetxu! Kaixo! Ze goxua! Bai, oso Jango goxua. dut! Bai, Ze argaltxu! egia da, eta zu ere bai. Mila esker! Ez horregatik. Gabon, Txetxu. Gabon! Gure egunaren argazki markoren, gure bordagarai maitia, txalo bat harentzat. Eta orain, milioiaren jolasa. Iñakitxu, hor zaude? Bai, Txetxu. Nahaztu ondo mesedez. 1, 2, 3. Manolo, Madrilgoa,
0034 kodea. Eskerrik asko, Iñatxu. Zorigatik. 0, 0, 3, lau, a, zazpi, bederatzi, zortzi. Kontuz, Madrid. Hola, Ceci. Hola, Ceci, soy Manolo. Manolo, Maitia, euskaraz? Pero que yo no hablo en euskera. Ze pena, Maitia, barkatu. Zer egingo dugu? Beste bat? Beste bat. Iñakitxu, hor zaude? Bai, Txetxu, hemen nago. Gora, Iñakitxu. 1, 2, 3. Teresa Arrecifezkoa 0, 2, lau, zazpi, zortzi kodea. Kaixo. Arrecifesen. Mobila da. 0, 2, lau, zazpi, zortzi, bi. Kaixo, Txetxu. Kaixo, zer moduz? Oso ondo. Oso pozik nago zurekin hitz egiteagatik. Ezin da sinestu. Zer zara zu? Ni historia irakaslea. Ai, Maitia. Aukeratu behar duzu 1, 2, 3, ala lau. Kaixo, Txetxu, formatzen baduzu, 1.000.000 peso irabaziko duzu. Bat. Beste bat. Bi. Ondo neska. Itxoin. Txe, ateratzen baduzu, 1.000.000 peso irabaziko duzu. 3 ala lau. Pentsatu. Hiru. Peso irabazi duzu! Maitia, Arrecifesen zaude orain? Ez, abarton bizi naiz, baina orain, euskal klasean nago, Maitiak! Bihar zaiora etorri! Ez, orain
Espraieta auspiciatu du. Egun luze eta nekagarria pasondoren, plazer handia da beti etxerantzea. Ez da... Nire egunak oso zalaiak dira. Goizeko 5 altxatzen naiz. Dutxa hartzen dut, eta gero harin edaten dut gozaldia. Orain kotxea apertuta dago eta etigunean egiten dut lan bulego txiki batean jendez beteta. Batzaltzeko ordu erdi bat dut, eta gero lanera 5 arte. Etxera altzean atzeden hartu nahi dut, parkean ibili eta ez egin, baina ezin dut inoiz. Orain bai, posible da, etxe langilea sistem esker. Mekanismoa oso erraza da. Aukeratu etxeko lekua garbitzeko eta etxe langilea sistemek egin du. Ni oso pozik nago, ezin da zineztu. Hau oso zoragarria da. Etxe langilea sistemi esker nire bizitza otzorik aldatu da. Lanetik heltzea dena da plazerra. Bai, jaungoikoagatik. Inoiz ez dut imaginatu parkean egotea hain erlajatuta. Eta begiratu, kalimotxo prestatzen dut niretzat. Oso goxua. Jangoikoa, oso pozik nako. Ezkerrik asko etxe langilea sistem. Ez itxaron besterik, deitu 0800 562 batara eta zure etxe langilea sistem lortu. Eta oraintxe bertan deitzen badazu etxe langilea sistem dantzari moduan. Lortuko duzu erritmo askorekin dabilena. Deitu orain! Hemen dago irabazlea Teresa Zabaleta, ze moduz? Oso ondo, oso pozik dago. 1.000.000 peso irabazi duzu. Bai. Zer egingo duzu horrekin orain? Gauza pilo egingo dut, baina lehenengoa izango da euskaltzaleekiko eskina erostea. Behar dugu, euskaltzaleak behar dugu. Eta zer da euskaltzaleak? Euskaltzaleak Euskara Eskola da. Buenos Airesen dago, 9 de julio eta Independentzia artean, eta oso importantea da, oso zaharra, baina berria ere, bai. Jendeak Euskarak ikasten du, dantza eta denetik ikasten dugu, jaten dugu. Chechu. Abuela, ¿qué hace? No puede entrar ahora, ¿no ve que estamos con una invitada? Teresa Zabaleta. Callo, tengo un montón de callos, vos sabés. Kaixo, eseri. Caixo quiere decir hola en euskera. Euskera. Y eseri quiere decir que tome asiento en euskera, Acá. abuela. Me siento acá, ahora. En euskera. Despacito, por favor. Euskera, Era el otro día, estaba estudiando con la Sharon, que tenía, mi nieta, la Sharon, tenía una prueba de historia y estudiamos la era de los dinosaurios. Ay, de los dinosaurios. Sí. Bai, Patagonian, dinosaurio bat aurkitu dute. Bai, bustingorri izenekoa. Benetan? Bai, benetan. Bizirik? Bizirik ez, dinosaurioa hilda dago. Oso zaharra da, oso zaharra. Eta lehendakariaren, Euskal Etxeko lehendakariaren zelaian aurkitu dute. 2 aurkitu dituzte, bai?  オソンドはいオソンドえっと Eta? オソンド Eta? オソンド Eta? オソンド Eta?
Tranquila, abuela, tranquila, a ver si se ahoga, por favor. Ay, Despacito, Dios. despacito. Bueno, no, yo me voy porque no entiendo nada. Me voy, Es me voy, SOA, me voy. Samona, es SOA. Tranquila, abuela. Soy mona, sí. Cuando era joven, cuando era joven era más mona todavía que ahora. Pero no me voy. Me como Bueno. uno de estos y me voy porque no entiendo nada. Vaya tranquila, abuela, Me vaya voy. tranquila. Me voy. Ba, tarjeta bat emango dizut euskara ikasteko, bai? Euskaltzaleaken, bai? Online, Online, eso sí, online. En online mi nieta la Sharon, ella tiene computadora. Anda con el Facebook y tiene otro en el teléfono, ¿cómo se llama? El WhatsApp. WhatsApp. Eso. Bueno, vaya tranquila. Le voy a mostrar a ella porque no entiendo nada, sigo sin entenderle nada de lo que dice. Oso hondo, no oso, Bueno, en el hondo, no entiendo. Precisamente, por eso le dio a Teresa esa tarjeta. Vaya, abuela. Bueno, vaya. quiero arte. Me voy, bueno, quiero sí, arte. porque no puedo. Quiero arte. Ahí está. Quiero arte. Quiero arte, Agur. arte. Ella es artista, yo no soy artista. Cuidado, abuela, cuidado. Vaya despacito, por favor, despacito. Gracias. Hasta luego, Agur, eskerrik asko, agur. Agur, Tere. Ai, agur, eskerrik asko, Eskerrik asko zuri. Ba, denagatik, Eta ni, bihar etorriko naiz. Gaueko 8:00 egunero bezala jangoikoak nahi badu. Bai, horixe. Ze ondo, Terekiro baziru. Telefonoa ditugu dugu, zorionak emateko. Bai, pantalla handiena erosi behar du eskolako zinemarako. Horrela, datorren urtean autozinema egingo dugu, ez da? Sí, ona. Kaixo, kaixo. Zorionak. Estamos en el aire. Eta arriskutsua ere bai. Arriskutsua. Aldatu, zure saioa astear dago. Eta. Txetxuren proba bat. Otra, no pasa nada. Cuando... Porque mi auto está roto. Está roto. Como recostar. Eso. No quiero saber. Como recostar. Eso. No quiero saber. Vai orixe, vai orixe. Eta ipini labean. 20 minututan egongo da. Zorionak emateko. Zorionak emateko. Para que... Ay, Dios, esto se va a caer. Ay, Dios, esto se va a caer. Ya, ¿bai? Era, no, la concha toda. Sí. Era, no, la concha toda. Sí. Jendeak euskarak ikasten du, dantza. Jendeak euskarak ikasten du, dantza. Moztu, porque no sabemos qué hacer. ¿Cómo Sí, está boluda. Porque no sabemos qué hacer. Sí, está boluda. Partak nurezukan, nire... Nire... Pará, ¿cómo le manda? Porque no sé, yo también gracias. Perdés. ¿Qué tenemos que hacer? Katu. Zer egingo dugu? Beste bat? Ya me tenía que haber ido. No importa lo que hagas. Ya me tenía que haber ido. No importa lo que Zer egingo dugu? El coso de verdad, ahí está, maldito. Zer egingo dugu? Arrefizen zen zaude orain? Aparta de vuelta. Arrefizen zen zaude orain? Aparta de vuelta. Maitia!
Arrecife La puta que lo parió. La puta que lo parió. Arrecife en Saudeoray. La puta. Bueno, sí, ya. Como... Zortzietan egunero bezala, jangoikoak nahi badu. Bai, orexi. La cagó. La cagó. La cagó.